Egun etorri, eta beti kontu berbera. Zein ote da errealitate eta fikzioa desberdintzen dituen muga ikusezina? Irudipena. Zeu zara gauero begiak itxi aurretikoan galderak bururatzen dizkidana. Zeu nire loezinaren arrazoi eta erantzule. Urteek aurrera egin ala, gero eta euskorragoa da bizitza ontara lotzen hauen lokarria. Arduratzen hasia naiz. Izan ere, idortutako hostoak bailiran etentzen dira sendo egiten induten ariak. Handi zein txiki beharrezko nituenak. Baina denboraren kalean bizitzak ez du hierarkiarik. Ez du beharrez ulertzen. Zoriz, mundua bere erori egiten da norberaren oinetara. Eta biderik baote den galdetzen diogu isiltasunari samintasunean. Desagertzea, barruan kabitu ezineko sentsazio arnasezinaren salbamendua litzatekela pentsatu izan dut maiz, baina tamalez, ez du deus ere konpontzen. Deus ere ez. Nahiak, desirak, ilusio zein usteak momentuko esgailu lasaigarriak baino ez dira. Pentsamenduaren iesaldiak. Iesaldiak. Eta konturatzen zara pauso guztiek ez dutela distantzi berbera oineztatzen. Saminek ez dutela aurrez zehaztutako minaldi egutegirik. Denbora eskatu behar zaiola denborari, denbora eman behar zaionez. Eta galdetzen dut guzti hau errealitatea ote den. Fikzioa ote den. Irudipena ote den. Irudipen soia ote den.